Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jaurlaritzarekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula, jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzera. Amen. Egin dezagun otoitz. Lagun dezagula jauna, garizumako garaiontan, Maria beti Birjina doatsuaren otoitz agurgarriak arrisku guztietatik atera eta zure bakean bizitzeko zoriona izan dezagun. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainkotarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Honela dio jainko jaunak. Oihu egin indar guztiz, ez isildu, zure ahotsa igo dadila. Nere herria eta Jakoben etxeko pekatuak eta haien kontra hitz egin zazu. Haiek egunetik egunera galdezka datozkit. Haiek nire bideak ezagutu nahi dituzte. Herri bezala justizia bizi nahi dute. Eta ez lukete utziko jainkoaren eskubidea. Haiek jainkoa gertu nahiko lukete. Guk barau egiten degurarik zergatik ez duzu ikusten. Guk penitentzia egiten degurarik zergatik ez dakizu. Baino barau egiten dezuen egunean, zuek ongi egiten ari zerate. Eta zuek oso modu gogorrean tratatzen dituzue zuen kontra daudenak. Zuen baraua askotan haserre eta gatazka tartean bizi dezue. Eta hori ez da egin behar den baraua. Zuen nire gustokoa den baraua da gizon umiliarena. Ez alda kontua, burua jetxi eta hautsez betetzea eta zakukiz jantzita egotea. Hori uste aldezu dela jaunaren gustoko baraua. Nire gustokoa den baraua ez da hori. Kate injustoak haustea eta loturak askatzea eta atxilotuei askatasuna ematea. Zure ogia besteekin partekatzea, goseak dagoenarekin partekatzea. Zure etxean behartsuak onartzea. Arroparik gabe dagoenari arropa ematea. Eta elkarri ez lapurtzea. Hala egiten badezu, jaunaren argiak argituko zaitu. Eta zure indarrak itzuliko dira. Justizian biziko zera eta jaunaren aintzak zure ibilerak itxiko ditu. Beraz, jainkoari deitzen badiozu, berak esango dizu, hemen hauzu. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa. Zuzera gure herriaren ohore gorena. Bedinka zeitzala ene alaba goi-goiko jainkoak, lurreko emakume guztien gainetik. Zuzera gure herriaren ohore gorena. Bedinkatua izan bedi jainko jauna, zeru lurrak egin zituena.
zuzera gure herriaren ohore gorena. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aitza zuri jauna. Garai hartan, Joan Bataiatzailearen ikasleak Jesusengana gerturatu ziren esanez. Zergatik fariseuak eta guk barau egiten degularik zure ikasleek ez dute egiten. Jesusek erantzun zien. Eztai batera gonbidatuek egin dezakete barau ezkon berria haien artean dagoen bitartean. Aiatuko dira ordea egunak ezkon berria alde egiten duenarik eta orduan barau egingo dute. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko irakurgaiek bi gauz batez ere aipatzen dizkigute. Lehenengoa da, hain zuzen ere, baraua, limosna, penitentzia, garizumako eginkizunek, importantena ez dela azalekoa. Importantena ez dela kanpotik ikusten dena. Importantea da barrengoa, borondatea. Horregatik jainkoak nahi du elkar maitatzea, elkarri laguntzea, beste edozein esan genizake penitentzi egitea baino. Hau da, bere borondatea hoixera. Elizak jartzen dizkigu penitentzi konkretu batzuk denoi. Haragirik ez jatea, ostiraletan, 2 egunez barau egitea, eta oso ongi dago eta oso beharrezkoa da horiek kunplitzea. Eta bakoitzak pentsa dezake ze penitentzi denik, baino jainkoak batez ere nahi duena da horrek eraman gaitzala elkar maitatzea. Eta bestetik, Jesusek ere erakusten digu barau eta penitentzia ez dela kristauen eguneroko martxarako, baizik eta garai konkretuetarako. Horregatik dio, ezkon berria bertan dagolarik ez daiteke baraurik egin, ez da tokatzen, baino alde egiten duelarik ordu bai tokatuko da. Garizuma barau garaia da, penitentzi garaia da, hauxe da, 40 egun hauetan bizitzen saiatu beharra daukaguna. Baina ez da hori kristau bizi modu guztia. Gero Paskoa etorriko da, ospakizuna, gauza bakoitzak bere garaia izango du. Eskatzen dugu Jesusi, penitentzi eta barau garai honek lagundu dezagula, mesede egin dezagula gure bihotzean. Zure barkamena eskatzeko eta zu goresteko eskaintzen dizkizugu jauna emaitza hauek eta apal-apal eskatzen dizugu Maria Birjina doatsua eredutzat hartuz eskain dezaizugula gure burua zuretzat atsegingarri izango den opari santu bezala Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zurekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz sartu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Eta zu bedinkatzea eta gorestea Maria beti Birjina doatsuaren garizumako egun hau ospatzen dugun honetan. Berak sortu du Espiritu Santuaren egite zure eseme bakarra. Eta birjintasunaren edarra galdu gabe, berak eman dio munduari betiko argia Jesukristo gure jauna. Honen bitartez, aingeruek zure handitasuna goresten dute. Zerutar espiritu eta botereek zure ospea adoratzen. Goiko indar eta serafin doatsuek zuri auspez agur egiten. Ostasun berak baititu zerutar guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna, haien gorespen egin bat egin ditzagula guk ere gure kantu osak.
Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna, zerurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bereinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santotasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu egiardo hauek zure espiritua itxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien. Esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien. Esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz atorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzurako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Jean-Marc gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizakizkigu arren guk guztio betiko bizian iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Domatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eite jangoiko guztien horri Espiritu Santuarekin batean, osko eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure ita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure arreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun hautako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegu bezala. Ez gaitzazu ziten taldien erortzen, baina atera gaitzazu ez. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuari eta sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezueraretza, zure gospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarre. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zure etxean sartzego, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoituz.
Zerutar janariaz sendoturik egizu jauna, Maria Birjina garizumako garai honetan eredutzat hartuz, eraman dezagula bizitza garbia zure zerbitzuan, eta berarekin batean gora zaitzagula benetako gorespenez Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuegin eta zure espirituarekin berinka zaitzatela jainko guzirdunak aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Jangoikoari.